Kaixo, ni Lore Etxabetxeberria naiz. Itaskun Salaberria naiz. Izatoko naiz. Jose Manuel Elizazu naiz. Nikol naiz. Eta aurten Euskaraldian hartuko dudan rola... Belarri prest. Hau bizi. Hau bizi. Belarri prest. Hau bizia. Berari prest. Hau bizi. Belarri prest. Belarri prest. Hau bizi. Izango da. Etorkizuna berreraiki Euskaraldian hau bizi edo belarri prest izango garen 11 lagun gaude hemen. Euskaraz ulertzen duten guztiekin euskaraz egiteko prest gaudenak, naiz erderaz erantzun, eta guztia euskaraz egin ez arren ere, euskaraz gehiago egiteko borondatea daukagunak. Euskara gehiago entzun nahi dugunak eta guri euskaraz egiteko eskatu nahi dugunak. Gutako bakoitzak gure erronka pertsonalak hartu ditu. Euskaraz gehiagotan aritzeko eta gehiagoren gandik entzuteko. Hemen batu garen guztiok bereak hartitzen gonbidatu nahi zaituztegu. Erronkan pertsonal askok talde erronkak egin ditzatela. Etorkizuna berreraiki dena aldatzen ikasi. Erabil dezagun euskara geroz eta gehiago, eta hortarako filosofia bat, gehiagorekin eta gehiagotan. Eta hortarako zeintzu dira, klabeak errezak lehen hitza egin dezagun euskara, egin dezagun euskaraz tabernan, egin dezagun euskaraz etxekoekin, lagunekin, telefonoz. Eta hortarako superimportantea izango dana nolabait, aurre iritziak, albo batera guzteaz. Bigarrena, besteak ulertzen baldin badu eman diezaiogun aukera, horrek ere emango diolako nolabait, berak ere bere euskara hobetzen laguntzeko hobetzeko aukera. Eta ohitura aldaketa guztio bezala, gutxinaka, poliki, baina beti aurrera eta geroz eta gehiago. Eta importante, gozatu dezagun euskeraz. Hori bigarrenari, ez geroz eta gehiago, baina hirugarren arau bat ere bada, eta da, guri ere tokatu zaigula, arau sozial berri horiek proposatzea. Eta hemen ume pilo bat dauzkagu aurrera eta atzera, daukagu aukera oso handi bat, eta da beraiekin euskeraz egitea, beste aukera bat da beraien aurrean guk ere helduok euskeraz egiteko autua egitea. Gogoratu bihartik aurrera, euskaraldia.eus webunean izena emateko aukera eukiko dezuela, eta maiatzaren 15-tik 25-era jantzi txapa egunero eta euskara aktibatzaile mugimenduaren parte izan Euskaraldiaren parte. Eskerrik asko.